Urola Kostako Udal Elkartean eskualdeko garapen sozioekonomikorako 3 ardatz nagusi ditugu. Eskualdeko enpresei lehiakorragoak izateko eraldaketa prozesuetan bidelagun izatea, kalitatezko enplegua eta talentu sorrera sustatzea, negozio bideragarriak sortzea eta saretzea sustatzea eta ibilbide horretan laguntzea. Eskualdeko enpresei eta herritarrei hainbat zerbitzu eskaintzen dizkiegu. Zaintza eta prospekzioa, enplegua eta talentua, negozio berriak eta ekintzailetasuna, enpresa eta lehiakortasuna, prestakuntza, oinarrizko lanbide heziketa, kalitatea eta berrikuntza, prebentzioa eta turismoa. Eskualdeko herritarrentzat, enpresentzat, zein ekintzaileentzat diru laguntza programak, informazio buletinak, elkarlanerako sareak eta lanerako espazioak eskaintzen ditugu.